Aspaldian, dena da multidisciplinarra. Askotarikoa, anitza eta poliedrikoa. Edo zertarako balio duten hitzak dirudite. Baina batzuetan, ondo merezitako izen ondoak dira. Ikusentzunezko alor zabalari behintzat, sakramentuak babarrunari bezala egokitzen zaizkio. Fikzioa, telebista, sarerako egindako saioak, youtuberrak, ia denetik sartu dezakegu itxaso zabal horretan. Eta datuak egon badaude. Baina daturik gabe ere badakigu. Gero eta ordu gehiago eskaintzen dizkiogu bideo formatuko edukiak. Eta ez da alperra garelako bakarrik. Badira beste bi motibo gutxienez. Formatu asko daudela eta erreza dela bilaketak egitea plataforma batean edo bestean. Has gaitezen adibide ezagunenetik. Badira urte batzuk EITB-ek bere eduki guztiak edo ia guztiak sarera igotzen dituela. EITB nahieran plataforma da horren biltokia. Eta bertan, ohiko saio ez gain, filmak ere aurkitu ditzakezue. Aupa Etxebeste, Oreina, azken urteetako film arrakastatsuenak bertan daude. Eta han ez badaude bigarren aukera. Liburutegian begiratu. Zineaz, baina idatzi zaritzen denik ere bada, horretan ere badugu erreferentziazko gunea. Zinea.eu. Zinemaz aritzen diren dozena bat blogarik idazten dute bertan. EITB-rena bezain biltegi probetxugarria da argiaren multimedia kanala. Web telebistak, solasaldiak eta abar daude bertan jasota. Ez soilik argiak ekoitzitakoak. Baita proiektu txiki eta ezein txikik sortutakoak ere. Euskaraz egin eta sarean zabaldua da, seguru bertan aurkituko duzuela. Euskarazko fikzioan sekulako utxunea dago. Entzuna izango duzu hori lehenago ere, ezta? Halaxe da. Baina azken urteetan zerikusi eta zeresan handia eman duten lan asko argitaratu dira. Batzuek EITB-ren babespean. .com, gutuberrak eta kartzela webseria esaterako. Baina gehiago ere. Badira, pikuak, otsuen lurraldea edo tantaka. Kanal dute telebistak ekoitzea. Gure biltegi propioak utzi eta guazen sareko bideoen upategi nagusira. YouTube. Edo YouTube. Oraindik ez dugu ikasi nola oskatu behar den. Baina denok eman ditugu orduak eta orduak YouTuberi begira. Zientoka proiektu aurkitu genitzake bertan, batzuk YouTuber izenez ezagunak. Supertxope, Aiora Probatxoa, Arkuso, Porruren Grabatokia, Hogeita Zazpi Zapata... Eta askoz gehiago. Aiora Probatxoak zerrenda luze batean gorde zituen denek. Esteka, hor behian. Eta umorea? Umorea zer. YouTuber batzuk erabiltzen dute umorea. Baina... Ez da YouTuber izan behar inorra laitzeko. Zure barreak bizilagunaren gana haino iristea nahi baldin baduzu, Sutan Bank eta barrexerkaren edukia harakatzea duzu honena. Eskerrak haiek bezalako gaztiak martxan dauden inoren zain egon gabe. Bada umorea kontu serioa denik iruditzen etzaionik. Badira bestelako saioak ere. Adibide mundiala da esaterako DAPA saioa. Euskal Herriko artisten berri ematen dute estetika ezin zainduagoarekin. Zilegi bekit, gomendio txiki bat egiteko lizentzia hartuko dut. Ikusi, Amets Artzalluz eta Ibrahima Balderekin osatutako saioa. Orain bai. Hauxe izan da, sarean ikusentzunezko erreferentziak aurkitzeko gida azkarra. Badakizue, askotarikoa, anitza eta poliedrikoa. Denbora, horixe da beharko duzun bakarra. Eta ondo aukeratzen jakitea.